Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 26 da, asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak edelizako adingabeen abusuen biktimen elkarteak 2022ko ekitaldirako lankidetza hitzarmena sinatu dute. Nafarroko gobernuko parlamentario genero indarkeriaren aurka bildu dira Bartzelonan eta Gironan izandako bi hilketen ostean. Iberdrolaren egoitza baten aurrean elkartu dira Iruñeko pentsiodunak azken garaietan energia eta erregaien prezioen igoera salatzeko. Hezkuntzak Nafarroko 34 ikasleri eman dizkie lanbide heziketako eta arte plastikoetako eta diseinuko irakaskuntza profesionaletako 2020-2021 ikasturteko sari bereziak. Nafarroko gobernuak haurretan eraben parte hartze gidak aurkeztu ditu. Nafarroko gobernua suhiltzaileen sarjentu izateko hautagaientzako deialdia onartu du. Maiatzan hasiko da Pirineoetako Aranetako herritarrei fisioterapia indartzeko eta hurbiltzeko programa. San Miguel koloniak Efirix-Txantrea proiektuarekin bat egin du 75 etxe bizitza birgaitze energetikoarekin. Iruñeko udalak uztailaren 29an jasoko du Arantzadiko Arraiza etxearen lursailaren jabetza parkeko obrak egiten jarraitu ahal izateko. La Otra Huella filmatzen hasi dira historiako bidaiarik jasangarriena egiteko erronka proposatzen duen turismo zuzendaritza nagusiaren kanpaina. 10 kartel finalistak aurkeztu dira eta hoien artean 2022ko San Ferminak irudikatuko dituen irudia hautatuko da. Liburu batek Iruñeko udaleko 31. literatur lehiaketan saritutako lanak biltzen ditu. Nafarroako gobernuak eta Elizako adingabeen abusuen biktimen elkarteak 2022ko ekitaldirako lankidetza hitzarmena sinatu dute. Eduardo Santosek eta Jesus Zudairek Nafarroa aitzindari izateko lege ekimena baloratu dute, abusuen biktimak aitortzeko lege batekin. Alde batetik sinatu hitzarmen horretan agertzen dena nolabait Nafarroako gobernuaren sustengoa, ez? Jakina da, ze izan den biktimen elkartearen jarduera azken bola honetan 2000. Nafarroko gobernuko migrazio politiketako eta justiziako kontseilari Eduardo Santosek eta Eliza Katolikoaren baitako abusuen biktimen elkarteko presidenteak bat egin dute. Eta oso modu positiboan baloratu dute foru komunitatea izatea Nafarroko Eliza Katolikoan adingabei egindako sexu abusuen biktimei errekonozimendua eta erreparazio emateko lege bat egiten duen estatuko lehen erkidegoa. Ekimen hori eztabaidagai dago une honetan parlamentuan. Jarrera hori Nafarroko gobernuko migrazio politiken eta justizia departamentuaren eta abusuen biktimen elkartearen arteko hitzarmena sinatu ondoren egin zuten. Hitzarmen horren bidez, Nafarroko gobernuak 30.000 euro eman zizkion elkarteari 2022ko ekitaldi hontarako, oinarrizko eskubideen sustapena eta defensa aktiborako. Horretarako Eliz ingurunetan abusu sexual fisiko eta psikologikoak jasan zituzten biktimei laguntza osoa eman zitzaien. Familia gehiegikeriak konpontzen laguntzeko eta ondoren, familia ordena personala ordaintzen laguntzeko. Bere hitzaldian Eduardo Santosek nabarmendu du gai hontan oso garrantzitsua dela erankuten babesa biktimei egia eta ordaina emateko eta uste du talde parlamentarioen artean eztabaidatzen ari diren lege proposamena helburu hortara bideratuta dagoela. Azkenik Jesus Zudaire abusuen biktimen elkarteko presidenteak azpimarratu du lantzen ari diren lege proposamena mugarri garrantzitsua dela. Ekimena aitzindaria, aurrerakoia eta inklusiboa delako. Eta hori egia justizia eta erreparazioaren bila egiten den lanaren isla delako. Era berean eskerrak eman dizkie migrazio politiken eta justiziaren departamentuari eta Nafarroko gobernu osoari sensibilitate osoaren aurrean. Abusuen biktimen elkarteari nolabait bere jarduerarekin jarraitzeko, ez? Bestalde batetikan, jakina denez, lege proposamen bat lan egiten ari da orain honetan parlamentuan, eta lege proposamen horren bidez,
nolabait saiatzen ari dela ikerketa bat egitea, ez? Bakizue ikerketa akademiko bat izan zela, Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera, eta horrek argitaratu egin zuen, nolabait, orain arte izkutatuta zegoen bai biktimen kopurua, bai erasotzaileen kopurua. Baina txosten horrek esaten duena da, ikertzeko ere badago, ez? Dena dago izkutapean eta ezinbestekoa dela Elizaren babesa nolabait aurrera ateratzeko eta egia ateratzeko. Nafarroako gobernuko parlamentarioak genero indarkeriaren aurka bildu dira Bartzelonan eta Gironan izandako bi hilketen ostean. Bildutakoek minutu bateko isilunea egin dute biktimen 53 urteko emakume baten, haren 18 urteko alabaren eta 54 urteko emakume baten omenez. Foru parlamentariek elkartaratzea egin dute astelenean Nafarroko parlamentuaren aintzinean, genero indarkeriaren ondorioz, apirilaren 15 eta 19 Bartzelonan eta Gironan izandako hilketak gaitzesteko. Bildutakoek minutu bateko isilunea egin dituzte. Biktimen 53 urteko emakume baten, haren 18 urteko alabaren eta 54 urteko emakume baten omenez. 2022an 12 emakume hil dituzte bikotekidek edo bikotekide horiek. 1128 dira 2003an estadistikak egiten hasi direnetik. Iberdrolaren egoitza baten aurrean elkartu dira Iruñeko pentsiodunak azken garaietan energia eta erregaien prezioen igoera salatzeko. Energiaren prezioaren igoera mugatzeko neurriak eskatu dituzte pentsiodunek Iruñan. Iberdrolaren egoitza baten aintzinean elkartu dira Iruñeko pentsiodunak azken garaietan energia eta erregaien prezioen igoera salatzeko. Energia herritar guztien eskura izatea bermatzeko neurri zehatzak eta premiazkoak eskatu dizkiete erakunde publikoei. Funtsezko zerbitzua izan da energia kontrol publikoaren pean egon behar duela aldarrikatu dute eta ez oligopolio elektrikoaren eskuetan. Igotzen ari dire argia pila bat igo dute, ez hori bakarrik, Iberdrolak ere eramaten du gazan historiare eta gazare igo dute asko. Orduan oso pentsio gehien bat emakumea badugu, oso pentsio txikiak jende asko, eta ezin da bukatu hilabetea zure pentsioakin, eta orduan horregatik bagoaz, kejatzea eta protesta egitea, ez dago eskubiderik gobernuak Madridako eta hemengok ere egitea deus ere hori jeisteko prezioak eta hori da lotxagarri. Gero pentsio guk eskatzen dugu minimo bat 1.080 eurokoa, eta horrekin ere ez da ailegatzen, eta imaginatu emakume asko gehien bat, gizonezko batzuk ere badaude, baino gehienak batzuk 500etik beti kobratzen dute, orduan ez dago eskubiderik. Aquí cotizamos, aquí decidimos. Eta peso alderdiari eskandalagarria murrizteko. Hezkuntzak Nafarroako 34 ikasleri eman dizkie lanbide heziketako eta arte plastikoetako eta diseinuko irakaskuntza profesionaletako 2020-2021 ikasturteko sari bereziak. Tronuaretoan eginiko ekitaldian Daniel Martin ikaslea ere izan da, automozioko goi-mailako teknikari arloan estatuko sariduna. Nafarroko 34 ikaslek jaso dituzte 2020-2021 ikasturteko lanbide heziketako eta arte plastikoetako eta diseinuko lanbide irakaskuntzako sari bereziak. Nafarroko Jauregiko Tronu Aretoan egindako ekitaldian Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilaria buruzela lanbide heziketako zuzendari nagusia Tomas Rodríguez ere izan da, bai eta saritutako personen eta saritutako ikasleak dituzten ikastetxetako ordezkarien laguntzaileak ere. Eta ikaslek saria egiaztatzeko diploma jaso dituzte, beren kategorietako espediente onenak aintzatesteko. Berrikuntza gisa saritutako ikaslez eta haien familikoez gain Daniel Martinez ikaslea izan da. Daniel Martin ikasleak lanbide heziketako sari nazionala lortu du 2016-2017 ikasturteko deialdian. 2021ko azaroan ebatzia. Daniel Martin sari nazionala izan da garraioren eta ibilgailuen mantentzearen arloan, automozioko zikloan, goi mailako ikasle sarituentzako deialdian.
Bertaratutakoen aurrean egindako hitzaldian Jimeno kontseilariak zoriondu egin ditu, bikaintasuna ordezkatzen dute, ahalegina eta aintzatespena batu dituztelako gaur egun gizarteak hainbeste eskatzen dituen gaitasun personal eta profesionaletan. Hezkuntzako kontseilariak aitortu du irakasle funtsezko zeregina dutela heziketa arrakasta horretan. Izan ere, lanbide heziketaren kasuan berehala lan munduan sartzeko aukera ematen du eta bizitza osoan zehar laguntzen die. Nafarroako gobernuak haur eta nerabeen parte hartzegidak aurkeztu ditu. Ekitaldian hainbat profesionalek adingabekoen parte hartzea sustatzearen garrantziaz hausnartu dute eta erabaki publikoak hartzen parte hartu dute. Haur eta nerabeen parte hartze gidak aurkezteko jardunaldia egin da. Giden edukia ezagutarazteko eta adingabeak etapa horietan parte har dezaten sustatzeko. Topaketa zibikanen eginda eta haur eta nerabekin lan egiten duten administrazio publikoari ikastetxe izen gizarte erakundei zuzenduta egonda. Gidak gobernu irekian daude eskuragarri eta lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne sailak egin ditu. Lehendakaritzako eta gobernu irekiko zuzendaritza nagusiaren bitartez. Giden helburua da partaidetza prozesuak erraixago egitea, bai administrazio publikoetatik, bai hezkuntzaren eta erraztasunaren esparrutik. Joseba Asiain lehendakaritzako eta gobernu irekiko zuzendari nagusiak azpimarratu duenez parte hartze prozesuek garrantzi handia izan dute kolektibo horietan. Izan ere, partaidetza ez da izan historikoki izan ohiko harreman moduan. Ildo horretan, haur eta nerabekin izandako parte hartze prozesua aintzindari eta handinaiaren ondoren lortutako esperientzia aipatu du. Prozesu hori hizkuntzari buruzko foru legearen aurre proiektua egiteko egin zen eta mugarri bat izan da eta oso pozgarria izan da. Gure haurrak eta nerabeak lege bat egiten parte hartzeko gai direla frogatuz adierazi du. Sí, Julen, sí. Ya verás cómo ahora participamos más. Para eso han hecho esta nueva ley. Para escucharnos, para tomarnos en serio. Iremos poco a poco. Habrá que ir preguntando a nuestros profesores y profesoras y también en casa. Seguro que ellos nos ayudan a que nos tomen en serio en muchos lugares de Navarra. Nafarroako gobernuak suhiltzaileen sarjentu izateko hautagaientzako deialdia onartu du. Deialdia hautaproben bidez egiten da zerbitzuko lanpostu horretarako izengaien zerrenda osatzeko eta gainera ofizialorde izateko 11 lanpostuko igoera lehiaketa eta suhiltzaile izateko 55 lanpostuko deialdia martxan daude. Nafarroko gobernuak deialdia onartu du hautaproben bidez suhiltzaileen sarjentu lanpostua betetzeko izangaien zerrenda bat osatzeko, B mailakoa, Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuan sortze diren beharrak betetzeko. Beste baldintza batzuen artean deialdi hontan parte hartu nahi duten izangaiek gutxienez 3 urtez egon behar dute lanean bere lanpostuan eta ez dira sartu suhiltzaileen sarjentu gisa zerbitzu berexetan prestatzeko izangaien zerrendan. Era berean ingenieritza teknikoko edo arkitektura teknikoko unibertsitate titulua. Edo baliokidetzat jotako titulua duten personak ere aurkez daitezke, bai eta titulu hori lortzeko eskubideak eskabideak aurkezteko epea amaitzen den egunean ordaindu izanaren frogagiria dutenak ere. Eskaerak 10 egun balioduneko epean egin daitezke deialdian Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik hasita. Hau da, 2022ko maiatzaren 9 arte. Gainera berriki kategoria igotzeko lehiaketa bat ere onartu da Nafarroko suhiltzaile zerbitzuan B mailako ofizial orden 11 plaza eskainiko dira, 2021ko birjartze tasan sartuta. Eskabideak aurkezteko epea amaituta lehenengo fasea 2022ko ekainetik aurrera hasiko da, lanpostuaren edukiari eta funtzioi buruzko froga praktiko batekin, froga psikotekniko batekin eta mereximenduen balorazioarekin. Maiatzean hasiko da Pirinioetako haranetako herritarrei fisioterapia indartzeko eta hurbiltzeko programa. Indurai Kontseilaria Zangotzako oinarrizko zonako eta Zaraitzuko eta Erronkariko ibarretako alkatekin bildu da eta anbulantzia zerbitzuaren bidez seguraldi mendekoa hartatzeko egindako hobekuntzak eta helikopteroaren jardun denbora murriztu izana nabarmendu ditu. Osasun Kontseilaria Santos Indurain eta Osasun Zuzendari Nagusia Carlos Artuondo Zangozako kulturretxean elkartu dira astelehenean. Zangoza, Izaba eta Zaraitzuko oinarrizko eremuetako alkate eta udalerrietako ordezkariekin.
Bilera horretan, foru komunitateko lehen mailako arretaren egoera aztertu da, batez ere eremu horietan eta lehen arretako hurrengo hilabetetarako ekintza plana azaldu da. Bileran lehen mailako arretako zuzendaritza taldeak eta Yolanda Martinez kudeatzaileak parte hartu dute eta asistentzia baliabideak sendotzaren garrantzia eta denboraren eta mendekotasunaren arteko arreta hobetzaren aldeko apustua nabarmendu dira. Baita ekintza komunitaria bultzatzere, biztanleak geografikoki sakabanatuta dauden eremu batean. Hain zuzen ere, baliabide hoiei dagokionez iragarri da datorren maiatzan hasiko dela Izaban fisioterapiara zuzenean deribatzeko programa. Nafarroko fisioterapiako arreta programaren bidez, gaitasun funtzionala hobetzeko planean protokolizatutako prozesuren bat duten pazientena. Programa Pirinioetako Aranetan garatuko da, lehentasunezko arretarako, erro, zaraitzu eta erronkari, eta fisioterapia komunitarioko proiektu pilotu bada, eskualdetako profesionalen bidez eskenia. San Miguel Koloniak Efidistrict Txantrea proiektuarekin bat egin du 75 etxebizitzen birgaitze energetikoarekin. Iruñeko udaleko hirigintza etxebizitza eta osasun zinegotzi ordezkaria Juan Jose Etxeberriak eta Nasubinsako zuzendari kudeatzailea Alberto Baionak Txantrea auzoko San Miguel Kolonia bisitatu dute. Auzo komunitate hori osatzen duten 81 etxebizitzetatik 75etan obrak hasi direla eta. Lanen helburua espazio hori eraberritzea da, eraikina eta hiri ingurunea birgaitoz. Horrela, San Miguel Koloniak Efidrist Txantrea proiektuarekin bat egin du. Energia diversifikatzeko eta aurrezteko institutuak, ideak, energia transiziorako ministerioari atxikiak. 2020an jardunbide egokitza eta aitortzea merezi izan duen eredu aitzindariakin. Gainera, Ogasun ministerioaren eskualde garapeneko Europako funtsekin batera finantzatutako jarduketa honenaren lehen saria jaso zuen 2019an. Obrak bisitatu aintzinetik Etxeberriak eta Baionak lankidetza hitzarmena sinatu dute, Txantreako Nasubintza auzoko bulegoari jarraipen emateko. Udalak uztailaren 29an jasoko du Arantzadiko Arraiza etxearen lursailaren jabetza parkeko obrak egiten jarraitu ahal izateko. Iruñako udaleko hirigintzako gerentziak asteazken honetan ezagutuko du Arantzadiko 1554 parzelan dagoen etxe bizitza eta finka lekuz aldatzeko eta utzarazteko baldintzak ezartzen dituen hitzarmena. Dokumentuaren arabera, uztailaren 29 izango da egungo okupatzaileak Iruñako udalari etxe bizitzaren jabetza emateko eguna. Horrela, Arantzadi parkea urbanizatzeko obren bigarren faseari ekin ahal izango zaio. 2012ko uztailan hirigintzako gerentziak eta lursailaren jabetzak hitzarmen bat sinatu zuten parkearen lehen faseko afektazio eremuak mugatzeko eta horren ondorioz kalte ordaina emateko. Une horretan jabeak adierazi zuen etxe bizitza erabiltzen jarraitu nahi zuela. Eta udalak onartu egin zuen ez baitzen ezinbesteko lehenengo fase horretan etxe bizitza okupatzea. Finka eta etxe bizitza behin betiko leku aldatzeko eta uztarazteko sinatuko den hitzarmenak egungo jabeak gaur egun okupatzen duen azalera osoa etxe bizitza barne udalaren alde eta hutsik uzteko duen interesa islatzen du. Uztailaren 29an hitzarmenean jasotakoaren arabera, udal teknikariek materialki eta fisikoki ikuskatuko dute entregatu beharreko etxe bizitza ezagutzen den erabilera egoeran dagoela egiaztatzeko. Higiezina, altzaririk eta dekorazio materialik gabe entregatuko da. Finkaren jabetza entregatu ondoren hurrengo 5 egunetan Iruñeko udalak kalte ordaina kobratzeko dagoen zenbateko ordainduko dio egungo okupatzaileari. La otra huella filmatzen hasi dira historiako bidaiari jasangarriena egiteko erronka proposatzen duen turismo zuzendaritza nagusiaren kanpaina. Kanpaina honek Nafarroa Europako helmuga jasangarrienetako bat dela azpimarratzen du eta beste era batera bidaiatzera gonbidatzen du. Nafarroko turismo, merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusiaren udaberrirako turismoa sustatzeko kanpaina La Otra Huella deiturikoa eta 2022ko ekintza planaren barruan dagoena baliabide naturalak eta ingurumena babestean oinarritzen da, baina beste kontzeptu sozial eta ekonomiko batzuk ere biltzen ditu. Bizitatzen dituen helmugen garapena balioetsi, errespetatu eta lagunduko duen bizikidetza turismoa lortzeko, azken batean bestelako turismoa.
Kanpaina horrek Nafarroa Europako helmuga jasangarrienetako bat dela azpimarratzen du eta bertze era batera bidaiatzera gonbidatzen du. Orain turismo merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusiak erronka bat proposatu du turismoarekin. Klima aldaketaren aurkako borrokarekin, kirolarekin eta gastronomia iraunkorrekin zerikusia duten 4 influenzierrentzat alegia astebetez foru komunitatea bisitatzea, baina karbono aztarna minimoa utzita. Bidaia atzo hasi eta maiatzaren 1 arte luzatuko da eta egun horietan dokumentalak grabatuko dira. Ondoren publizitate kanpainaren oinarri gisa edatzeko. Kanpaina ekainan hasi eta datorren urtera arte luzatuko da. Hauek dira 4 influencerrak: Jon Kareaga, ingurumen aktivista eta bidaiari amorratua, Veronika Bobet, bidaietako blogaria, Bero Mapari gabe blogean, Fabian Leon, Masterchefeko lehiakide ohia eta orain elikadura galeraren aurka eta gastronomia iraunkorraren alde konprometitua, eta Steffi Troget, abenturazale eta kirolaria. Hoien guztien artean saretan 250.000 personatik gorako audientzia potentziala dute, eta kanpainari dimensio handiagoa ematiaz gain, Nafarroko iraunkortasun balioak beste publiko bati transmititzen lagunduko du. Bidai hontan egiten dituzten jarduera guztiak sare sozialetan jarraitu ahal izango dira. Nolakoa den gure barneko bizipena. Kontuan hartzea bai bisitariak eta bai biztanleak, helmuga oro biziarazten dutenak. 10 kartel finalistak aurkeztu dira eta horien artean 2022ko San Ferminak irudikatuko dituen irudia hautatuko da. Herritarrek herri bozketa bidez aukeratzen ahalko dute irabazlea pamplona.es webgunean, Zibipox zentroetan eta 010 telefonoan maiatzaren 4 bitarte. Kondestableren jauregian ikusgai dago 2022ko San Ferminetako kartel lehiaketako 10 kartel finalistak. Hoien artean herritarrek ediziontako jaiak irudikatuko dituen irudia hautatzen ahalko dute, 2 urteko hutsunearen ondoren. Maria García, Barberena kultur eta berdintasun zinegotziak epaimahaikidekin batera ezagutzera eman ditu epaimahai teknikoak hautatutako 10 kartelak. Hemendik aintzinera herri bozketa hasiko da eta maiatzaren 4 arte egiten ahalko da. Behin 10 finalistak ezagututa, herritarrek azken hautaketa eginen dute eta maiatzaren 4 bitarte haien botoa adierazten ahalko dute hainbat bideren bidez. Oinarrietan jasotzen den bezala bakarrik Iruñan erroldatuek izanen dute bozkatzeko aukera. Halaber botoa, nortasun agiri nazional zenbaki bati lotuta egonen da, beraz, boto bakarra zenbatuko da persona bakoitzeko. Honako hauek osatu dute 10 finalistak hautatu dituen epaimahai teknikoa. Jorge Urdanoz, Iruñeko udaleko kultur eta berdintasun zuzendaria. Nafarroko komunikazio enpresen elkarteak izendatutako Sergio Puertollano komunikazioan aditua. Javier Pérez de Zabaltza, Nafarroko komike azokako zuzendarikide eta ilustratzailean aditua. Kontxa Pasamar, artista eta ilustratzailea. Kontxesi Vicente, artista eta Iruñeko arte eskolako arte grafikoetako irakaslea. Letizia Sagredo, diseinu grafikoko irakaslea eta ilustratzailea. Eta Javier Manzanos, Iruñeko udaleko arte plastikoetako teknikaria. Lan finalistak hautatzerakoan epaimahaiak lortu nahi zuen kalitate grafiko handiko eta hura egiterakoan hainbat hizkuntza estilo eta kontzeptu artistiko proposatzen dituen multzoa. Horren haritik azpimarratu dute lan figuratiboak eta beste lan abstraktuagoak eta kontzeptualagoak daudela. Diversitate kromatiko eta dinamikoa jasotzen da. Kartel estatikoagoak, beste batzuk dinamikoagoak. Proposamenen oreka bilatuz herritarrek bozkatu ditzaten eta aldi berean baloratu eginda jaiari lotutako hainbat ikono eta gai agertzea epaimahaiak bere balorazioan nabarmendu duenez. Liburu batek Iruñeko udaleko 31. literatur lehiaketaren saritutako lanak biltzen ditu, gaur egingo den liburuaren aurkezpenean Saio Alkaiz eta Josune Degoñi sarituak izango dira. Iruñeko udalak Karrikiri elkartearekin batera egile berriendako literatur lehiaketa 2021 saritutako lanak liburua argitaratu du. Bertan, idazle berriendako 31.
euskarazko literatur lehiaketako lana jasotzen dira. Liburuaren aurkezpena gaur izango da arratsaldeko 7:30 Karrikiri liburu dendan, eta bertan izango dira Saio Alkaiza eta Josune Degoni, sarituak eta Loizune Amatria kazetaria. Lehiaketan saritutako lanak biltzen ditu liburuak narrazio laburre modalitatean zein poesian. Guztira 254 ale argitaratu dira eta liburu dendetan eta Karrikirin egongo dira salgai 10 euroko prezioan. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.